Jaukitako bileteko burua txikia bada, ekonomia izoztu egin daiteke. Hondiegia bada berriz, inflazioa eragingo du. Teorian bederen, monetak estuki lotuta daude urreari eta urreak berak definitzen ditu baina estatuek pixkanaka euren gordailuetako urrea urre bilaka daitezkeen dibisez ordezkatzea erabaki dute. Estatuek sistema osatzeko monetak dibisa naiz urre bilakatzea ez dela zilegi aldarrikatu dute. Erabaki hori nahitaezkoa ezkoa zen. Izan ere, mila bederatzieun eta berroita bosgarren urtetik aurrera, Nazioarteko sistema monetarioan oinarrizko moneta izan den dolarraren balioak etengabe behera egin du. Mila bederatziun eta irurogei garren urtean, ordura arte jaulkitako hogeta bederatzi mila eta bosteun milioi dolar estaltzeko, amazazpi mila eta sortzireun milioiko balioa bainoet zegoen urretan. Mila bederatzieun eta irurogeita bederatzi garrenean, berrogeta zein mila eta bederatzieun milioi dolar ez taltzeko, amar mila eta irureun eta irurogeita zazpi milioiko balioa bainoetze goen urretan. Lehenago esan dugu, behar baino moneta gehiago jaulkitzeak inflazioa ekar dezakeela. Inflazioa beraz, erosteko ahalmen gehiagi izatea da. Edo beste modu batera esan da, ordaintzeko bitarteko gehiagi izatea. Bestalde, inflazioak ekarri duen ondorioetako bat prezioen igoera da. Beraz, inflazioari aurre egiteko, alferrik da prezioen igoeraren kontra dutea, Prezioen igoera espaita arrazoia, ondorioa baizik. Ikus dezagun. Gure lurraldeko gobernuak dirua neurritik gora jaulkiko balu, kontsumitzaileok diru gehiago izango genuke nahi duguna erosteko. gure industriaren eskaintzak ezin badio kontsumitzaileon eskariari erantzun, ekaiak kanpotik ekarriko ditugu. Ondorioz, importazioen bidez, diru mordoa kanpora joango da. Gure enpresen eskaintzak ezin izan duenez gure eskaria hundiaren presioa jasan, Prezioek gora egingo dute. Prezioek gora egitean, kanpokoek ez digute erosina izango ekairik eta esportazioak murriztu egingo dira. Ondorioz, gure ordainketa balantza desorekatu egingo da. Diru gehiegi jaulkitzen bada ordea, inflazioa negatiboa izango da. Prezioak garestitzea baino espaita lortuko. Kasu horretan, Prezioi baino gehiago diruari begiratu behartzaio eta alden neurrian ordaintzeko bitartekoak murrizteari ekin behartzaio. Horrela, deflazioraino iriz daiteke. Nola egin ordea ordaintzeko bitartekoen murrizketa hori, jarraian hainbat modu aipatuko ditugu. Zergak igoz, horrela familia bakoitzak duen erosteko ahalmena murriztu egiten da. Iesapenen bidez, alakoetan estatuak, pagareak, papera alegia, dirutruk eskaintzen du. Gero, diru hori zirkulaziotik ateratzen du beste lanabez interesgarria kreditu kontratazioa da. Estatuak kredituak murriztu egiten ditu edo gelditu. Horrela, ordaintzeko bitartekoen gehitzea balastatzen da. Azkenik, biurgarritasuna berrezar daiteke. Hau da, dibisak bilete aldatu eta gero zirkulaziotik atera. Deflazioak badauka arazo bat Ordaintzeko bitartekoak bat batean geldiaraztea erabakitzen duen lurraldean, errezesio ekonomikoa sorraraz dezake. Eldi ezaiogun lehenago ikusi dugun ekuazioari. M bider L berdin P bider K. Demagun, ia beti gertatzen den bezala, diruaren lastertasuna konstantea dela, masa monetarioak behera egiten badu, prezioek ere behera egingo dute. Horren ondorioz, soldata txikiagoak ordainduko dira. Ekaien eskaria urritu egingo da, eta biltegietan ekain mordoa metatuko da saltzen ez delako. Eta plantilla morrizketak direla medio, langileak kaleratu egingo dituzte. Itzbatean batean esan da, deflazioak produkzioaren burrizketa eta langabezia ekarditzake. Beraz, deflazio politika ez da komeni ezartzea egoera oso larri jarri arte, edota inflazioa kontrola ezina eta kaltegarria bilakatu arte. Beno, adiskideak, onela xe bukatuko dugu gaurkoa. Aio eta urrengo arte. Aio.